Agurterdi Basauriko pelotalekutik, Bizkaiko irekiaren finala jokatuko dituzte, une batetik bestera, Bizkaiko 8 pilotarik lehendabizi promesa mailako finala izango da eta ondoren seniorrena. Lehendabiziko 4 protagonistak kantxan dira, aurreko etxea Uriondo, Elorriaga eta Arrasate. Maiatzean ekin zioten txapelketa honi, 17 herritan ibili dira batetik bestera pilotariak, gaur hemen jokatzeko txartelaren bila eta azkenean bi bikote hauek lortu dute hemen Basaurin finalaren egun handian izatea. Gaur gure aldamenean Humberto Alzaga daukagu, egunon, Humberto? Bai, egunon. Ez dakit nola aurkeztu, Bizkaiko Federazioaren barruan aspaldi lanean zabiltzana. Bai, lehen pelota hautatzaile eta pelotarien hautatzailea izanekoa, orain materialaz arduratzen zara, epaile ere ikusten zaitugu, profesionaletan, afizionadutan, denetik pixka bat? Bai, denetik apurtzu bai. Bueno, txapelketa nola joan da? Zu izan zara antolatzeretako bat? Polito, partio honak eguzuz, bai, Bizkai guztian zehar, hasi ginen hori zukusatzen zuen maietzan, eta, bueno, hilero parti batzuk han horremen, eta gehienez, partidu honak, gehianak, esan dut batzuk, bakarren batzuk egon dira igual odetxoaz, baina normalean partidu oso honak. Pelotaleku hau, ze iruditzen zaizu? Bueno, nahiko irregularra da, frontisa oindala gitxi konpondu zionan ona batzuketan, baina bezala lurra eta nahiko, bai, polita, jotzeko bai. Bi bigoteak prest dira, sake urdin atera da eta Elorriagak joko du lehendabiziko pilotaka da. Aire sartzeko asmoa zuen, botera erantzun behar izan du aurreko etxeak. Bi pareta ezkerrez Arrasatek, harrapatu du aurrelari gorriak eta Elorriagak atzeratu. Uriondo. Arrasate. Ezkerrez Uriondo keutxi. Markinarra Andoni Arrasate. Aurrelaria Zornotzarra eta aurkariak Lemoakoa eta Munitibarkoa. Lehendabiziko tantoa jokoan, txaparen gainean gelditu zaio, iritsi da aurreko etxea, atzera Arrasatek. Beste bat emateko asmoz, aztertu nahi, asko arrotu du Uriondo, baina sartu da goiko txapa ikutu gabe. Beste bat ezkerrez, Arrasate. Botera jarriko da Mikel aurreko etxea. Andoni. Mikel, bostera jetxita. Bolea sartu da Elorriaga. Txokoan bihurritu nahi aurreko etxeak. Txapagaina emoztu. Arrasate, azetantoa lehendabizikoa. Partida 22 tantora, bai hau eta baita urrengoa ere. Ezkerra irez zabaldu eta huts gero Arrasatek pelota txapara bota du, lehendabiziko tantoa oso luzea, Humberto. Bai, berotzeko tanto darra izan da bai. Ganea kontutan kumida honek Bizkaiko txapelketan jardunaldia joatu datozela, atzo ero arraino joatu dutela, da holako badira nahiko lan egin da bai, bukatzen. Inigo Elorriaga Zornotzarra da, 19 urte, metro eta 79 zentimetro eta 75 kilo. Eta atzelaria, Andoni Arrasate, 20 urte, laukoteko zaharrena bera, metro eta 83 zentimetro eta 82 kilo. Gazteena Mikel, aurreko etxea, 16 urte, hendik Uriondok 18 ditu, zaharragoak dira urdinak. Aurreneko sakea Elorriagari egokitu zaio, pelota berak aukeratu du, eta orain tanto egin orduko saskira jo dute aurkariek, eta beste pelotaren bat plazaratzeko asmoa dute. Zer dira oso pelota ezberdinak batzuk eta besteak? Ez dago alde hondirik, ze honek pasan astean ibili guzen erukin eta gutxi gora bera antzarako pelota, antzarako. Beste bat hartu dute arekin jokatzeko asmoz, orain txari dira probaketak egiten Elorriaga eta Arrasate.
Basauriko pilotalekuan. Poliki jendea sartzen. Neurketan den amaierarako eta hurrengoaren hasierarako. Pilotalekoa bete xamarregotea espero dute. Antolatzaile aurreko etxearen sakea. Golea sartu da Elorriaga, aukerakoa frontisetik oso gertu, oso ondo aurreko etxeak zabaldu. Bigarren tantoa lehen dabizikoa baina askoz laburragoa izan da. Atzelariari lagundu nahian, bostetik bolea sartu da. Eta ahoko zuloan gelditutako pelota, ez du alperri galdu. Aurrelari gorriak, sake luzea eta gurutzatua. Arrasatek ederki erantzun dio. Uriondo. Aurreko txea. Arrasate. Atzeko kuadroetan agindu nahian. Uriondo. Hotz, gelditu zaio. Berria sartu behar Arrasatek. Aurreko etxea baztertu. Tanto. Ondo aurreko etxea. Bai, gaztea da, adukaz bai, errekursoak aurren tanto etxo. Lehen esaten zen bueno, botez eta itxuzula asko, baina aspaldiko partez ikesi du bai, goitik eta sartzen, da ondo. Bada, aukera izaten duen gaur bertan aurrerakuntza horiek erakusteko. 3 eta huts gorriak aurretik, sakea erdira. Arrasatek beti gora eraman, gehiegi zabaldu. Kanpoan egin du potea. 4 eta huts. Aspaldi atzelaria ezkerrik ikusi gabe geunden profesionaletan debuta duela gutxi Beñat Rezustak egin zuen, ez da bai da piztu zuen atzelariak ezkerra izateak gaur egun ze abantaila eta ze kalte izan zezakeen. Emaitza ona ematen ari zaio Asperi. Eta agian Rezusta bera ikusita beste batzuk ere siniz dezakete, joka dezaketela goi mailan atzetik. Uriondo. Beste bat jotzeko asmoz. Hau goragi. Monetibarkoak eta aurreneko tantoa burdinentzat. Azkeneko huts honek eragin du. Hor nahiko larri ibili da, Arrasate bera lehen da bizi. Altura aprobetxatu nahi. Hendik Uriondok. Altura larregi eman. Eta sakea berreskuratu du Elorriagak. Uriondo. Ezkerrez jaso du sakea. Aurreko txeak utz. Otamanoz beti gora agintzen hasteko asmoa zuen, baina ez du pelota behar bezala gozatu. Behar alde egin dio. Ikusten da jokatzeko guaz dagoela, baina aukeratu behar pelotanak. Bi eta lau Basauriko pilotalekuan gaude. Bizkaiko 2015ko Opena ikusten irekiko finalak. Lehen da bizi promesa mailan. Elorriaga tanto egin nahian, aurreko etxeak ezin izan du bote laster jaso. Eta hirugarrena urdinentzat. Txapa gainean gaiztotzen saiatu da. Elorriaga ez zuen usteko zuzenean tantoa sartzeko moduko pilotaka zenik. Baina aurreko txeak ez du asmatu. Frontisean jartzeko garaian. Eta tanto bakar batera hurbildu zaizkie urdinak gorriei. Uriondoren errestua bikaina. Arrasate.
Arkinarrak asko zabaldu orain, barruan egingo du botea. Eutsi Uriondok. Elorriaga, aurreko etxea. Keinu aurrelariak, Arrasatek jo ezkerrez. Uriondo, asko baztertu zaio, eramandu ala ere. Oker xamarra botea Elorriagari. Ondo atera du Zornotzarrak atzera. Arrasate. Uriondo. Elorriaga, botera aurreko etxea. Ona bolea, tanto. Aurrelariak sartzeko gogoz etorri dira. Lehen da bizi aurreko etxeak aprobetxatu ditu aukerak eta orain Inigo Elorriaga ari da joetake. Orain arteko errematerik onena, orain txegin du Zornotzarrak. Eta partidako lehen da biziko berdinketa, launakoa. Elorriagaren sakea. Labur xamarra. Aurreko etxeak ozta jaso du. Ederki utzitakoa zabalean. 5 eta 4. Jarraian 5 tanto egin dituzte Urdinek eta aurreneko aldiz. Markagailuan aurretik dira. Bai, badirudi espaiatu direla, Urdine bai. Momentu baten ondio zure erdi lotan, baina bueno, badute naia. 19 urte ditu, Elorriagak 16 baino ez, aurreko etxeak. Esperientzia, eskarmentu gehiago, Inigok, Mikelek baino. Baina ikusiko dugu, nor gailentzen den. Aurreko etxeak airez erantzun dio Elorriagaren sakeari, Arrasatek baztertu. Gehiegi arrotu du, goiko sarean jodu, frontisaren aurretik, kantua Urdin. Ezkerra izan arren, saiatzen ari da erdialdean harrapatutako pilota hoiek ezker ormarantz bideratzen. Sei eta hutseko partziala lortu dute Elorriagak eta Arrasatek. Aurreko etxea. Txaparen gainean, Uriondok, bertan utzi nahi izan du Elorriagak. Eskatu Uriondok. Ondo atzeratu ezkerrez. Arrasate. Aurreko etxea sartuko da jokoan, laugarren kuadroan, efektua eman. Ez da eragingarria izan. Arrasate. Ona ezkerra idea. Oso gertu harrapatu du pelota hori. Dejada igarri egin dio aurkariak. Ondo aurreko etxea. Oso ondo Arrasate, gerria sartuta pelota eramanez. Aurreko etxea. Gogotik saiatu da aurrelari gorria, baina oraingoz ez dio saririk eman. Uriondo. Lehen da biziko tantoa oso luzea izan da. Arrezkeroz pelotakada gehien izan dituena hauxe. Elorriaga, aurreko txea postura behartuan sartu da. Berriz ere txapagainan moztu Zornotzarrak. Ezkerra idez gainetik pasa nahi, buruz gain pasa aurretik. Bolea egin du Uriondok eta orain zabalean Elorriagak bukatu. Tanto gogorra Humberto eta ona. Bai, borrokatuta eta jugada kase guztit egin,
azkenean zabalen saltu eta tanto indu, baina niko politu bai. Aurreko txeak ikusi du, begira ezin dela gelditu eta saiatu da, errematea hemen, erremate han, baina defensa ona erakutsi dute bai Elorriagak eta baita Arrasatek ere, pelota zailak eraman dituzte biek. Bai. Urdinak balitik esaten da bai gure dutela partidu luzetzera nahi ditu apurtxo bat, aguantatuz. Oraingoz, emaitza ona eman die. Euren taktikak 7 eta 4 aurretik baitira. 4 eta huts galtzen hasi arren. Ondo baztertutakoa. Eta tanto. Uste baino gehiago. Hormaratu zaio. Azken momentuan gelditu da pelotaren zain. Baina gaiztozi joan. Eta ezkerra izan arren ezin ere eman. Sakea berreskuratu, pelota aldatu egin dute. Eta horri etekina ateratzen saiatuko da Mikel Aurrekoetxea. Bolea Elorriagak gora. 6 eta 7. Sakez 2 tanto lortu ditu Lemoako aurrelariak. Gaur egun atzelariari laguntzen asko saiatzen dira sakeetan aurrelariak. Profesionaletan ohitura hori espaldi hartu zuten eta gaur egun iaia txiki-txikitatik horixe ikusten da partida gehienetan. Aurrekoetxea. Barrura egin dio pilotak, ez du sartzerik izan. Ondo atzeratu du Uriondok. Aukerakoa Mikelentzat. Eskubiz jarri da azkenean, zalantza egin arren. Kanto. Eskatu egin dio Arrasatek, baina bera abiatu da. Eta azkenean pelota berak jotzea erabaki. Zazpina, 2. berdinketa. Bikote bakoitzak, sakea ateratzen duenen kanto batzuk egiten ditu. Orain arte ala gertatu da binipin. Ez dakigu sakeagatik den, pelotengatik den, baina bola daka, taka doa, Humberto. Bai, ala dirudi bai. Ez dira pelotak oso lar biziak dira, baina bueno, bakutsa bererak izan tanto bai. Horla da. Arrasate. Uriondo. Atzelarien arteko lehia tanto honetan. Aurrekoetxea. Ezin markinarrak atzetik eraman. 8 eta 7. 4 tanto egin dituzte gorriek hasieran. 7 gero jarraian Urdinek eta beste 4 daramatzate orain Aurrekoetxeak eta Uriondok. Huts nabarmena izan da, Andonik orain pelota erraz horretan egindakoa. Aurrekoetxearen sakearen zain Elorriaga eta Arrasate. Sakea erdira. Denbora izan du behar bezala jartzeko Arrasatek. Uriondo. Muniti barda, gaur hemen finaletan 2 ordezkari izango dituen herri bakarra. Azes, kuinka da jo duen Uriondok, oso ona, bederatzitik erantzun Arrasatek Aurrekoetxea. Elorriaga boleaz, ongi ikusi du Uriondok zuloa estaltzera joan beharra zuela, baina bertan egon arren ez du jasotzerik izan. 8 Uriondo eta Asier Zugadi dira Munitibarko 2 ordezkariak gaurko finaletan. Atzelaria promesas mailako azkena jokatzen ari da. Eta besteak berriz, 2. partida jokatuko du Edorta Bilbaorekin batera bikote osatuz. Beitia eta Lopezen aurka. Apurka Basauriko pelotalekuko armailak betetzen. Pilotariak eseri egin dira lehen da biziko aseen aldia. Oraintxe egin dute
Laster izango dira berriro kantxan. Bizkaiko irekiarekin segitzeko asmoz. 2015 ekitaldia maiatzean jokatzen hasi ziren. Herriz herri ibili dira gaur arte. Gaur da egun handia, gaur da finalak jokatuko diren data. Aurreko astean bake txapelketako finalak eskainek genizkitzuen. Orduan banaka aritu ziren pilotariak bi mailatan, haue baino gazteenak. Eta gaur berriz binakari dira Openean. Elorriaga. Aurreko etxea. Elorriagak aire zabaldu. Mikelek bera joko du botigoleaz. Txapara. 9 eta 8. Atzelariarentzat egokia izan zitekeela ematen zuen, baina bertan zegoen Mikel. Eta botigoleaz indartsu jo du. 16 urte baino ez, Mikelek, baina aspaldi ari da finala jokatzen eta batetik bestera eskarmentua pilatzen. Bai, punta-puntan dabil, bai, txapelketa guztietan. Bai, banaka, bai, binaka, aurrean. Sake ona. Luzea eta gurutzatua, tanto. Hornekez lagun diezaioke Elorriagak. Horretarako 6 inguruan jarri beharko luke. Oraingoz aurrerago kokatuta zegoen ikusiko dugu. Hemendik aurrera badazpadare metroren bat atzerago jartzen den. Hamar eta 8 aurreko etxea eta Uriondo aurretik. Ederra hau ere, oso ona. Ezkerrez jaso Arrasatek. Uriondo. Atzelariak lanean, motz gelditu zaio Uriondori, Arrasaterentzat. Pelotaka da ona jotzeko aukera, baina ez du aprobetxatu. Uriondo. Ez dakit egintakoa. Amaika eta 8. Bai, bota dela dinot, zanrik, itxura bintzetan da, mandu. Bestela barkamena eskatzeko itura daukate pilotariek gutxarekin tanto egin ezkero eta kasu honetan. Aztu zerkinik egin. Ez dakit ba, errepikapena ikusita, zabantzan gelditu nahi. Amaika eta 8. Errentatxoa lortu dute, aurreko txeak eta Uriondok. Elorriagak bizi jodu atzek aldera, Uriondo, eskatu Arrasatek. Ondo Uriondo. Aurreko txea. Endikak atzeratu. Andonik eutxi. Aurreko etxea. Katxi pilota Uriondok. Beti gora Elorriagak. Arrasate. Baina hartu du, pelota zeratzeko asmoz. Nahikoa paretsu da biltza atzelariak, inor argi menderatu gabe. Ezker Ormaren bila.
Arrasate gozatu du. Aurrelariak oraingoz aukerarik gabe tanto honetan. Arrasate. Zapa gainean, Elorriaga. Atzeraka zijoala aurreko txeak asko zabaldu eta kanpora atera zaio. 9 eta 11. Atzelarien artean ez dago alde handirik. Zazpiaren inguruan dabiltza biak. Bai. Ez dira dominatzen bat abesteik, bueno, aurrelariak ezin sartu. Ikusten jakohendikari izo zer eskuinan apur bat kalten bat dugala, eta, bueno, saiatu da berrikan botatzen txapagaina, bueno, momentu nahi kondo. Partida luzetzeko asmoa agian urdinek izango dute. Partida azkarragoa komeni zaie gorriei. Sakez egindakoa izan da urdinen 11garrena, errestoan huts egindakoa ere izan dela esan genezake. Ezker hormatik atera zaio. Behera egin du pilotak. Paretatik atera ondoren, baina hala ere eramateko modukoa zirudien. 10 eta 11, berdinketaren bila urdinak. Pelota atzean gelditu zaio, bote egin duenean, eskubiz jarri da azkenean Uriondo, Elorriagak zabaldu, baina indar gutxirekin denbora izan du. Aurreko etxeak pelotara iristeko. Arrasate. Ontisetik ez da oso zuzen atera. Arrasate berriro. Uriondo. Endikak. Bien tartera. Ondo Arrasate. Pelota arrotuz eta zigortuz. Aipatu duzu eskuarena eta ez dakipa. Eskubi hori nola ote duen Endika Uriondok. Bai, asteburuko partidukin da pizkate garrauten du hori bai. Ikusten jako pizkate nekea ero, mina ero, bai. Mutil gogorra da hau, Honek emango du dekoena. Elorriagak eta Arrasatek aintzat hartuko dute. Egoera hori eta saiatuko dira. Jokoa berari kargatzen. Eta aurreko txea berriz. Laguntzen ikusiko dugu atzelariari. Arrasatek, Zulora pelota. Gantxoak ondo gurutzadutakoa zen, baina altura falta izan zaio. 12 eta 11 gorri eskertuko dute. Tanto hau Mikelek eta Endikak. Atzelaria justu xamar baitze bilen. Aurreko txeak ondo sakatzen du eta saiatuko da. Sake bueltan pelota egokia aukeratu ezkero. Jokaldi bat egiten. Aurreko etxea. Errestoa Arrasatek. Elorriagak atzera. Andoni. Endika. Eskubiz aurreneko aldiz oraintxe jo du Arrasatek. Bien tartera. Aurreko etxeak. Uriondo. Arrasate. Endika. Kantxaren erdian. Arrasate.
Zabaletik Uriondo. Uts, mozten hasi da, oso urrutitik. Indar asko behar da horretarako. Amabina. Bosgarren berdinketa da Amabinako hau. Lehen da bizikoa 4. egin dute. Gero 7. 8. 11. eta 12. Sakez tanto bat egin du orain arte Elorriagak, 3 aurreko etxeak. Inigo Badoa. Sake Arroa. Aukera ona dauka hor, txokoan utzi arren ez du tantoa zuzenean lortzerik izan. Aurreko etxea ondo iritsi baita, Uriondo. Muniki barkoa berriro, gozatu gabe, Arrasate, aurreko etxea. Arrasate, Uriondoren ezkerraren bila, aurrera joateko moduko pelota zirudien, ez da usartu Elorriaga, traba pixka bat egin dio orain Mikeli. Arrasate. Hori ere larri zen goian. Ezkerre Uriondo. Arrasate. Hola. Hori bai, hori bai. Aurrelariari pelota kendu nahian ibili da lehen. Goiko txapatik gertu. Orain txapatik gora jodu. Eta tantoa urdinentzat. Ze itxura hartzen diozu partidari, Humberto? Bueno, ikusten da urdinak gogortzen da bizela, partidua gogortzen. Ikusi dabe batzetik eta igual pizkate minduta ero dabilela. Eta, bueno, ekin eta azkenean, orduaz, aurrerantza, urdinak. 11 eta 8 galtzen ikusi ditugu, baina 13 eta 12 aurretik dira orain. Arrasate. Gaia jetxitakoa, aurreko etxea. Keinu Elorriagak. Ez da ondo jarri Arrasate. Uriondo. Labur geratu zaio aurreko etxeari. 14 eta 12. Lehen gantxo bat utxegin du Elorriagak eta geroztik pare bat aukera edo izan ditu sartzeko eta agian bildur pixka bat sartuko zitzaion. Bai, uste dut, bai, horrebili da sartu nahian, baina gero, behin faiatu zigota honek pelotari gaztetxua dira oraindik eta, bilurra puratero, ez da inbeste gero sartu. 14 eta 12. Finala 22 tantora da. Bizkaiko opena, Bizkaiko irekia ikusten ari gara. Promesa mailako finala, ze golea utxegin duen orain, Inigo Elorriagak. Beste pelotaren bat ateratzeko asmoa dute, Mikelek eta Endikak. Pelota eta jokue bai aldatu beharko dute, horre hain nahi dade. Aurreko etxearen esperantza, sakearekin min egitea izango da. Oso ondo ari da sakatzen, luze eta gurutzatu. Eta agian berria dagoen pelotaren baten bizitasunarekin. Saiatuko da Arrasate ez dutzen. Horrekin konforme, beste pelota bat jarriko dute, orain arteko 3. Nork egindako pilotak dira? Honek guk dekunak gehienak ezerak, Zulaikenak. Zulaika eta Pumpa. Lau pelota daude saskian. Orain arte bikote bakoitza pelota banarekin aritu da. 3. oraintxe jarriko dute jokoan aurreko etxeak eta Uriondo. Mikelek aterako du. Berdinketaren bila. Ederra, sakea ere. Ona errestoa ere.
Uriondok eskubira. Nola edo ala eraman du Arrasatek. Aurreko etxea. Txapa gainean gelditu zaio. Jada egiten saiatu da ez du asmatu. Ezkerra idez orain. Aurrelariak tikitakan dabiltza. Uriondo. Aukera ona zuen eta ez du alferri galdu nahi. Eutsi Arrasatek atzetik. Uriondo. Gora, ez. Elorriaga. Aurreko etxea. Beste aukera bat, bolea orain bai. Erra bai. Lehen bizikoa. Elorriaga kaltxadu. Baina bigarrena, bien tartean indartsu moztu du eta horrek ez du erentzunik izan. Hortxe ikusiko duzue, bata lurrean zegoen, bestea erdialdera zabalduta eta bien tartean. Hor inork ezin zuen bolea hori eraman. Eta 6. berdinketa lortu dute gorriek. 14. Uriondo ozta iritsi da aukera Arrasatentzat agintzeko. Beste bat orain, kantxaren erdi-erdian, bipareta egiten hasi da. Aurreko etxea, Elorriaga. Zabalera aurreko etxeak. Eraman Inigok. Hori ez. 15 eta 14. Pelota hemen geroan, azkenean helburua lortu du Lemoako aurrelariak. Adirudi jokuen aldaketa mate zertu dela, nahi duela, da aurrean jolastu apurtxu bat, arriskatuz. Ikusi du bere atzelariaren eskubia santu ez dagoela. Eta berak bere gain arduraren bat ere hartu beharko duela. Sakearekin ez da bazpare eskubia aldera eta pixka bat saiatzen ari. Ea nola erantzuten duen Arrasatek. Ondo ari da sakatzen, oso ondo, baina Arrasate zai izaten duan. Eta agian aprobaren bat egin beharko luke eskubia nola ote duen edo jakiteko. Ezker peto-petoa baita Andoni Arrasate. Aurreko etxea. Uriondo. Elorriaga. Aurrera pauso bat egin eta azkenean bien tartean egin du bigarren potea pilotak. Ez dira ondo konpondu. Bueno, gutxienez emozioa badago. Partidan sartu daude laurok eta, bueno, ikusi behar. Zazpigarren berdinketa. 15. 22 egiten dituen bikoteak lortuko du 2015ko Bizkaiko irekia. Elorriaga, boleaz aurreko etxea. Eskubiz min egiteko moduko pilota harrapatu du Mikele, baina ez du asmatu. Uriondo. Bolea saietxetik jodu. Botera ezkerrez orain. Aukera Elorriagak. Efektuarekin. Honek min gehiago egin dio. Eta 16garrena aurreko etxeak lortu du. Elorriagak ere izan du aukera ona. Bai, okin duzor bat bi aukera neko politxak. Baina, hor da biz, Rifi Rafael. Eta gorriak gehiago arriskatuz. Horain arte, ez da horrelako jokua, euntzik erabilida, baina, bueno, ikusi du pasan tantoan aurreko tantoan da bestean, nahiko aurratu dira eta nahi dutela bukatu harinen. Aurreko txeak aterako du. Oso ondo. Arruan da errestoa Elorriaga.
Uriondo. Arrasate. Uriondo. Kanpora. Pilatu egin zaio pilota Markinarrari. Gehiegi zabaldu. Eta oso nabarmen joan zaio kontrakantxara. 14 eta 12 atzetik izan dira gorriak. Une zailean zeudela ematen zuen, baina aurretik dira bit tantoz gainera. Elorriaga. Aurreko etxea. Txapa gainean. Arrasate. Uriondo ezkerrez. Ondo atzeratu du Aidez Elorriaga, aukera aurrengo pelotakadan. Uriondo. Eskubiz, Munitibarkoa. Berriz ere bai. Oso behartuta sartu da. Aurreko etxea eta tantoa gero. Intentzio guztiz pelota zabalduta Elorriagak. Amasei eta 17. Eta tanto honetan berretsi dugu. Uriondoren eskubi hori ez dagoela ondo. Bai. Untzin apurtxo bat, erdi pultzaka, erdi jota. Baina, bueno, honek untzin godu, azten arte. Botil gogorra da, eta erakusten ari da. Genurik egin gabe, baina Muzkero aurkariak konturatu dira. Ze gabezi duen gaur. Endikak. Aurreko txeak bolea. Elorriaga. Utz orain ezkerrez Uriondok. Bat egin dute markagailuan. 8. aldiz. Oreka eta emozioa. Izan du partidak orain arte. Eta hemendik aurrera antzera. Izan litekeela ematen du. Oso tarte txikiak izan baitira bikote baten eta bestearen artean. Aurreko txeak bolea zerantzun dio Elorriagaren sakeari. Uriondok eskatu arren Mikel Bera sartu da. Hortxe du boleaz mine egiteko modua. Ederki. Pelotaka da bizia. Bai, hori behar du bai. Lagundo purtsu bat, entzeleri. Eta aurrean basaiatu, zeiatu batea bestera, tanto egiten. Ordu laurden laizter beteko dira, finala jokatzen hasi direnetik. Azken txampan sartuta daude. Aurreko txearen sakea. Bera egin du pelota, baina oso ondo utzi du Mikelek. Arrasate. Defentsa ona erakutsi du Elorriagak. Eta erasoan sartzeko aukera oraintxe, ez du aprobetxatu. Hortxe du Mikelek. Elorriagak eraman. Hori ere bai. Hirugarrena jarraian. Uriondo. Urrundu dira pixka bat frontisetik lau pilotariak. Hirugarren kuadroan sartuta ibili dira. Laurak lehentxeago Uriondok gora bota du pilota 18. Denbora eskatu du Arrasatek. 9. berdinketa. Eta ez da askoren baitan egongo. Gaur hemen txapelaren erabakia. Basauriko pilota lekuan. Pilota zaleak protagonistei so.
txapela etxera eramango duen bikoteak. Izerdia aterata lortuko du garaipena. Bizkaiko Federazioak antolatutako Openaren azkeneko eguna da gaurkoa. Erantzun ona eman diote pilotazaleek deialdiari. Atxeden hartzen ari diren bitartean, jende artean opariak banatzen ari dira. Baina aurki zutituko dira Aurreko Etxea, Uriondo, Elorriaga eta Arrasate. Gorriak kantxan dira eta beste biak ere berehala itzuliko dira lehia erabakiko duten gunera. Elorriaga defentsan lan ona egiten ari da, baina erasoan aspalditxo Antzu Xamar, tanto abukatu ezinik. Uriondo. Arrasate. Beste bat. Eskuiz bildu endikak. Txapa gainean. Golea indartsua Aurreko Etxeak. Hortxe du Uriondok. Atzeratzeko moduko pilota egokia. Ez du asmatu. Arrasate. Uriondo. Botera jarri da Elorriaga. Aurreko Etxea. Uriondo. Elorriagak zuzen jodu pilota erdira. Arrasate. Eskubiz hirugarren pilotaka da jodu partidu osoan. Markinarrak. Aurreko Etxea. Ondo utzitakoa. Eraman Elorriagak. Arrasate. Zabala zaintzen ari zen. Ondo ikusi du jokaldia. Uriondo. Aurreko Etxea ezker hormaren bila. Goleaz sartu da Inigo. Uriondo. Oso tanto luzea. Eta borrokatua. Erasoan ia beti Aurreko Etxea. Elorriagak defentsa ona erakutsi du. Arrasate. Huts, endikak. Ez da raza izaten, eskua ondo ez daukanean, pilotariak golpea nola saiestu. Bai, hor erdi gilurra sartu dut eta kuntza jo bai. Nina puntu baten izan ohi dute. Eta hua eta gehien babesteko pelota nola jo. Eta azkenean garrantzitsuena. Pelota frontisera eramatea izan ohi da. Eta kasu honetan ez du Uriondok lortu. 19 eta 18 urdinak aurretik.
Elorriagaren sake arroa. Goiko sarera. Errestoa. 29. Elorriaga altura eman da, sakatzen ari da. Gurutzatuta. Eta bigarren tantoa lortu du. Era horretan. Altura gutxiago eman da. Ari da sakatzen aurreko etxea, ondo gurutzatuta eta luzatuta. 3 tanto lortu ditu, baina abantalatxoa orain urdinak dute. 20 eta 18. Atzera Elorriagak, Uriondo. Elorriaga. Presarik ez dute urdinek, tantoa bukatzeko, eskubiz orain bai eman dio Uriondok. Beste bat. Arrasate. Elorriaga. Aurreko etxea. Jokoan sartu beharra dauka Lemoztarrak. Uriondok atzeratu. Arrasate. Mendika berriro. Hortxe du Mikelek. Elorriaga. Ederki utzitakoa, baina ia denetara iristen ari da Inigo. Arrasate. Iaia lurrera joan zen, Andoni, baina zutitu da eta jodu pilota. Huts berriro Uriondok. Markamena eskatu diote elkarri aurreko jokaldiagatik. Eta partida irabazteko 4 aukera izango dituzte orain Inigok eta Andonik. Nabaritzen da bai, eskuinako esku hori ez dago Larrondo. Bat ere presari gabe dabiltza Elorriaga eta Arrasate, aurkariek utxe egingo dutelakoan. Eta bigarren zatian bai, Uniki barko atzelariak behar egin du eskuan arazoak dituela eta. Azken sake atera du Elorriagak. Berea, gutxienez. Oleaz aurreko etxea, baztertu egin zaio Elorriagari. Mikelek ederki jarri du pelota zuloan, ondo iritsi da Arrasate. Oso ona. Negarra toke. Goti Oleaz. Indarra hundirik eman gabe. Zuloa non, pilota han, eta badirudi Elorriagak min hartu duela orkatilean edo nola edo ala bukatu beharko du. Tanto bakarra falta baitzaie. Errenka dator. Esertzeko aprobetxatu dute gorriek. Indarrak biltzen dituzten azkeneko 3 tantoak errezkadan egiteko. Eta denbora hori ondo etorriko zaio Inigo Elorriagari. Hanka behar bezala prestatzeko, hurrengo tantoa jokatzeko. Kantxara itzultzeko deia egin die epaileak pilotariei. Beste pelotaren bat ateratzeko asmoa dute.
Aurreko etxeak eta Uriondok. Lehen ere pelota berria atera dute. Ez die emaitza onik eman. Eta faltatzen azkena izango da hau, Humberto? Bai, uste dut laugarren izango dela, bai. Beste guztiak erabiltzen dira. Adirudi pelota berria zozer sakea zen mina puzkoa tein, da gero, a ber, bukatzer, hilero bizi, ingo duela. Uriondok animatu egin du aurreko etxea, sartzeko esanez, sartzeko eta amaitzeko aldo aldin badu. Arriskatu beharra dukate. Gorriek zirt edo zart. Mikelen sakea, erdira. Eraman Arrasatek. Labur gelditu zaio aurreko etxeari, atzera Elorriagak. Uriondo. Pelotaka da ona jodu. Altura eman Arrasatek, aurkaria sarreztadin. Andoni. Urrutitik boleaz, aurreko etxea. Elorriaga. Ez du aurrean ezertxo ere jakin nahi. Arrasate. Kanpora. 20 eta 21. Partida dago, partida dago. Bederatzi berdinketa izan ditugu orain arte. Hurrengoa gorriek eginezkero 10 berdinketarekin amaituko litzateke neurketa. Tanto bakarre behar dute urdinek, bi gorriek. Sake erdira. Eraman Arrasatek. Aurreko etxeak txokoan. Elorriagak erraz atera du hormatik. Arrasate. Aurreko etxea. Ondo ikusi du Arrasate jokaldia. Iritsi da eramatera. Aurreko etxeak bertara bota. Oraingoan Elorriagak jaso. Uriondo. Zapazpira joan zaio. Ez da berdinketarik izan 21. 22 eta 20 irabazi dute Inigo Elorriagak eta Andoni Arrasatek. Atzelariak partida ona egin du. Aurrelaria defentsan ere ondo aritu da eta agian horrek eman die Humberto garaipena, lanak eta defentsak. Hori da, bai. Lan dindu, luzeko partidua eta, bueno, gorri ikusi dira atzek partetik eta nahiko justu bili dela txutatik eta, bueno, hortik da. Saiatu dira jugadak egiten aurrean, baina, bueno, urdinak oso sendo bili dira partidu guztian. Hendika Uriondok eskubia ez zuen, berak nahi bezain ondo, hala ere, azken uner arte borrokan aritu dira aurreko etxea eta bera. Ezin izan dute txapelaren saria lortu, baina emozio handiko partida eskaini digute lau protagonistek. Amaitu da beraz 2015ko irekiko lehendabiziko finala, berehala bigarrena ikusteko aukera izango dugu. Protagonistak Beitia, López, Dugadi eta Edorta Bilbao izango dira.